E, segituan izango dugu nora ote izagurekin guauko txakurre zitzailea eta txakurren inguruan ariko gara berriro <tipen> Bino, zenolako moskioa daukan gure pelok bialtzen aiz ezkit bialtzen aiz audioak baino benetan Bye. aserre dago eh? moztu diogulako leheno telefonoz e, eh, entzune <tipen> aizute izan da azkeneko aldiako algatzen jazutena telefonoa eh? ¡Ni, venga, se contarte! se usted usted! ¡Suelta con demora, la! ¡Eh! ¡Les les sobera, se usted usted, Bueno, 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 peyo <laughs> ¡Nora Lagundu. ¡Nora <laughs> ¡Nora Lagundo! ¡Nora lagundu. ¡Nora <laughs> <laughs> <papel> <laughs> <laughs> Ahí va, ahí A ver, Ixoin, claro. a ver, pello. ¿Qué si viviendo su favoría? Que si chico, a tu teléfono atarte para tu steak estáis en gota. o caña? ¡Hola, contrato, eh, man! ¡Ey! uno suepa, peleó a ti no, en aula! ¡Tás a contabilidad, iya! ¿Tá caña o el teléfono y mal vale más? ¡Mañó! ¡Cada puta culga, cool, maño maño, maño, maño! ¡Sube, que está casute en los chai, que! Ufa, no la da con pello. Me eh, no. eh, ardu contactua. Behar du kontaktu. Dona, sartu berri. Ez espresa. Dona, sartu berri. Nora. berari zuzendutako. Ez dakit txakur batek peiori lagundu golioken, edo akaso ez dugu gure arazoak txakurrekin konpontzeko hori hartu behar, ez dakit, eh, O akaso peiok paseo bat behar du eta ja. Yes. Edo hori da, edo hone egingo dio txakur bat eukitzeak, eta ez dakit, edo pertsonekin harremantze az gain bat txakur bat ere eukitzea, edo gehiago estresatuko du txakurra ezta. Bai, uste dut, bai ez, hobeto beha lasaitu, eta gero txakurra hartu nahi baldin modu pasio bat emateko. <gutti> <gutti> Bar deguna da, guk bera ez estresatu, nik uste. Hoi da, hoi da. Kriston lanak ematen, eta... Bueno, <gutti> deituko diot peioi eusen momentutan gero, eta... Urrengo batian deitio zutea! Eta Pero... la, la pollera, elles, marriz, eh! Nei ez deitu berri ze! <laughs> zeta, zeta, zeta. Urren guan deitzeko arritala poiera esan du. Okay. <laughs> Haia, A ver, bueno, bueno. Bueno, zentra gaitezen peio, hemen ni gure barkamena, ez dizugu berri zeri aurrakorik egingo, eta saiatuko gara estres maia geisten, lantaldiaren eh? lantaldearen, <gülpansi> <gülpansi> lantaldearen onura bermatu, bermatu beharra daukagu. Bueno, nora oteiza agurtu dugu, eh, hain zuzen ere, txakurrei tarte egin bar diogulako, eta ezertan hasi aurretik nora, joan den astean geratu ziren hor, hainbat galdera, eh, airean, denboraz justu genbiltzala, eta gaur ezertan hasi aurretik, bueno, oiei erantzuna ematen saiatuko gara. Entzule, galdera gehiago badituzte, bota lasai, gure whatsappetik edo streamingetik, eta gaur denbora emango espaligu, ba, urrengoan e, e, erantzungo genituzke mendik, galdetu dute, dona eta noraren ekarpenak lotuz, nola eragin dute gure estresak eta antxitateak gure txakurren Bueno, bauri, neurri batean e, erantzun dugu, Duta, ez dugu, da, da, peio lehenengo relajatzeko bera, eta eta gero, gero gerokoak. Gero, gero. Baina, joan den astean nora geratu zen hor, zein, zer egin txakur bat izatean, aur bat e, elkarbizitzan sartzeko garaian. Alegi, hau bat, iristen danean, txakur bat etxean dagoeneko badagoen egoera batera, ez eh? uste tortik zijoala. Bai, ni pentsatola, hola ulertu mm -hmm. nun, bai. E, ta bueno, lehenengo hauza, inbarko genukena da ikusi, haber txakurren eta familiaren alteko elkarbizitza, e, bueno, ba ondo dijoan edo arazorik ez dagoen elkarbizitza hortan, eta baldin balego lehenengo landu beharko litzak liateke arazo hoiek beraien beraien artean, bai, konpontzeko ume bat ume baten etorrera ja nahiko estresantea da. Ordun, gainera arazoak baldin baditugu, ba estresa gehiago gehiago igotzen da. Hori alde batetik eta eta dena ondo baldin badijoa, nik e, gomendatuko nieke normaltasun asko izatea. Hau da, e, ume bat datorrean, normalean ingurunean aldekateak egoten dira, bai? E, umearen zako gela prestatzen dugu, goza berriak etortzen dira etxera, karroa, jende gehiago etortzen da askotan ere bisita, nabartzen gu gauden ikustea, eta eta bueno, txakurra guzti hortan integratuta e, egoten jarraitzea, bai? Ez desplazatzea txakurra egoera berri hoien artean, ze horrela berak ere aldaketa horiek normaltasunez bizitzen ditu. Mm -hmm. Emakumearen gorputzaren eraldaketa naturalki bizitzen duen bezala eta horria ja, aldaketa bat ikusten duen bezala, ez? Eh? Fisionomikoki eta fisiologikoki aldaketak daude, usaia ezberdin ezberdina da, gu ere ez berdin gaude eta naturan dena nola paulatinoki ematen dan, hori bera modu natural batean integra dezake, ba, etxean gertatzen diren aldaketak ere modu integral bate, osea, modu, modu natural batean integratzeko. Mm uh -huh. uh -huh. Hoi oi interes, interesgarria da. Eta gero, umea iristen denean, ospitalean izaten baldin badute umea, eta etxera iristen geanean, txakurrak kuriositatea hondi izaten dute. Usai berri bada, soinu raroak egiten dituzte umeak, eta askotan egiten deguna da txakurrari ez utzi umearen gana iristen. Bai, eta orduan frustrat, frustratzen dira askotan txakurrak. Eta horrezan, txakurra desparasitatu bal, desparazitatu baldin badago, bakunatuta baldin badago, ez dago lehin arazorik. Bai, orduan, umearekin iritsi, txakurrari erakutsi, utzi usaitzen, bai, eta utzi e, txakurrari umearekin normal e, erlazionatzen. E, ez dakit, zehaskatxoan jarri behar baldin badago, eta txakurrak zehaskatxoan, edo umearen gela nahi baldin badu egon umearekin, edo zehaskatxoaren ondoan, bautzi egoten e, txakurrari berarekin, bai, azkenean, uh -huh. normaltasuna, normaltasun bat e, eman, ez da, e, txakurra ondo baldin badago, bai, e, ez, da, ez dago inungo arazorik, e, bai, ba, integrazio hori gertatzeko, bueno. ondo eramaten dute ba zertzelada nagusiak aipatu ditugu, eh inor egoera hortan baldin badago, noski ba guauko norotizarekin harremanetan jarra jarraiteke, eta kaso ba bueno gomendioak beste sakontasun batean eta beste modu batera ere ba landuko genituzke, baina irratian ba denborak ere badu bere bere puntua. Gita, bai, beraz, baina ondo ondo eran zunda. Bai, bai, eh? oso ondo, oso ondo. Bai, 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 bai. Eh, ze Vale, vale. asko. Zer egin bilabeteko? Benga, bain e, umea txakurra da. Zer egin bilabeteko txakurkume batek etxean pixa ez egiteko? Bale, honekin on, hasiko naiz esaten txakurrak eh ugaztunak direla, bai, hau oso evidentea da eta e, amare, Amaren Xabelaren barruan ematen den garapen guztia e, dala prestakuntza, ba Amaren Xabeletik kanpo e, bizitzeko momenturako, bai? Baina Amaren Xabeletik kanpo gero beste garapen batzuk ematen dira, bai fisiologikoak, bai fisikoak eta bai mentalak edo emozionalak, bai? Orduan, pasatzen dana da eh ba ume txikitan bezala, baziela ematen oraindikan koneksio neuronalak eh, esfinterrak kontrolatzeko. Bai, orduan beraiek fisikoki ezin dute pisa eta kaka ez egin e, eh, gogoa ematen dietenean atera egiten zaie. Bai, orduan uh -huh. lehenengo gauza kontutan izateko dala eh, naturala eta ez dala berez arazo bat. Guk arazo bezala bizi dezakegu, baina ez da arazo bat. Hoi, lehenengo gauza kontutan izateko esan. esan Hori arrate? txikia denean. Txakurkumea denean, bai. Be, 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 bermatzen baldin bada, bermatzen baldin bada, eta esango nuke bai daudela adin batzu agian arduratzen hasi gaitezkeenak, bai, orduan ja honek esaten du, edo egiten ari da, horren atzetikan beste arazo bat dagola. Baina hori ja begiratu beharko genuke. Bai, hori beste, beste, osea, nundik handa torren e, begiratu beharko genuke. Bai, baina, hasiera batean hori dena normala da. E, zer pasatzen da, osea, gu, gure etxera txakur bat ekartzen degunean eta txakurra pixatak akaitxan egiten dugunean ez zegoen gustatzen. Ordu nire gomendioa go da, gure ingurunea prestatzea, baldin badaki guau gertatuko dala, alfombra uh -huh. guztia kanpora. Te uh -huh. <laughs> zaie pila bat pixa kak kaka egite alfombretan. <laughs> Eitzu baldin badira gehiago. Ordun hoy dena fuera. Fregona, eskura, eskura, beti, bai? Eta gero jarri bai papadoreak, etxetikan edo bai egunkaria egunkariak e, etxetika lurrean bai eta jarri batez ere ikusten badin dute txakurkumea pixa egiten duela lurrean ba enpapadore edo egunkaria guzti, eta horrela txakurkumeak izaten du tendentzia usaia dago lekuan berriro pixa egiteko eta gero beraien leku favoritoak izaten dituzte leku favorito dituztenean ja bakarrikan hor jarri bar ditugu enpapadoreak eta eta egunkariak Naturalki gauzak ondo baldin badi joazte, txakurkume hasiko da, geroz eta gehiago kalean pixa eta kaka egiten, eta utziko du, etxean pixa eta kaka egitez, zetzaile gustatzen bizitzea beraien pixa eta kakaren gainean edo gertu. Bai? Orduan, guri asko arduratzen gaituen zerbait da, baina naturalki izten dan prozesu bat, prozesu bat da, eta pazientzia, pazientzia behar dugu. Ez da inoiz egin behar, txakurra premiatu, egunkarian egiten baldin badu edo enpapadorean egiten baldin badu, zehor kondizionatzen ari gea, hor egite ondo dagola, orduan hori ez da ez da ez da egin behar, ez da zigortu behar txakurkumea, balin badaki baina fisikoki ezin ez? E, ez gehiago egin eta tendentzia hori izaten dena txakurkumeak askotan kalera ateratzeko, ateratzea lehenago ikasteko ere ez. Ze momentu hortan ez da beraien burmuina ez dago prest estimulazio asko jasotzeko. Eta askotan, askotan ateratzen ditugunean kalean, izaten ditugu txakurkume hiperestimulatuak. Eta honek ere, ez die laguntzen etxean pisa eta kaka ez egiten. Urdurigo daude, ordun pixatakaka mm. gehiago egiten dute etxean. Bueno, aipatu duzun, bai zarate, bota, bota. Nik beste baterako, bueno, zakuan gordetzeko galdera bat botako dut, eta mm. uste dut, ez dela e, guztien e, izango, baina e, nire galdera da, eta beste baten erantzuteko, eh? jarraitu behar dugulako, baina ea e, nola ikusten duzun txakurrak etxean E, etxe batean edo pisu txiki batean e, egotea edo bertan bizitzea. E, hori Vale. Beste, beste baterako ta kaso horrekin lotuta, gero denborari ba genuen zule batek eh irundi, e, dik, irunek aldetu digu EHakurrek ere estresik baduten konfinamendu garai honetan. Bueno, suposatzen dugu akaso ere bai, denbora badago gero eta bestela datorren asterako e, nora ere prestatuko genuke ze bada. Asiko gara kaldera e, zakoa ba, e, <laughs> eta, eta, bide batez entzule batzuk ere erantzun digute mil esker nora, e, galdera ura, ba egin zuenak entzun duelako ber beraz ondo jarraitzen gaituzte teobo, hola. E, xuxen, xuxen. <laughs> e, nora, esan duzu ezke, ez dugulak ke, kezkatu behar gauza eta e, txakurren ezigetan pentsatzen dut patxarare mantentzia eta gauzekin e, ez rayatzea, raiatzea, horrela satearen, ba, gauza hona dala, Baina kaso... Ez ez, ez, ez estresatzea. Hori da. Baina kaso bai ekezkatu... Oh, lotura biztan! <laughs> <laughs> baina kaso bai ekezkatu beharko gintuzkena da, eta eta hortzaz ere itzegin nahi duzu gaur, e, bueno, bazken e, gara hauetan, ez dakit noizko kontua den, baino gero eta gehiago ikusten ari direlako deskarga elektrikoak egiten dituzten e, koiareak, lepokoak, e, txakurrak, ez hitzeko ez da izango, baino... E, E, txakurrak ez daki nolabait kontrolatzeko edo ez da ze helbururekin. Jabeek probatzea ituzte lehenago behaien, behaien buruetan... Bai, baina hau, hau bai. da... Hau, bai, bai, egiten dute, egiten dute. Jabe asko kesate dute, ah, baina honi probatu dut, baina... Eta, eta ez da horren besterako. Hemen daude, bi, bi gauza hortu kontutan. Osea, alde batetikan... E, e guk jartzen degunean koiare elektrikoa e, esku, besoan, bai? Ez gaudela inungo, osea badakigula, ez? Zer egiten ari gean eta ze pasako zaigun eta bigarrena badakigula noiz etorriko zaigun deskarga hori. Txakurrak ez daki ezer. Eta ja. gero lepoan eukitzea ere hor, ez da gendina iz. Bencha, eh? Bizkarrezurra eta... No, le lepoan no. le, le, le pongan lenguak ez ditu probatzen, eskumuturrean probatzen dituten. Hori da, eh, eh, ikusi, ikusi eta eh, azalduko dugu ze hau ez da merezi. Nahi duena, eh, honen inguruan gehiago ikusi, eh, YouTubeen eh, bilatuta entrenamiento con castigos, eh, entrenamiento con recompensas, hori aurkituko du. Baina igual beste leku baten eh, probatu badute. Pincha, eh? Pentsa, eh? eh, ikusten dugu eh bideo horretan nola. Eh, espero gabe, bapatean, patean eskumuturrean izan Eta jendeak parra egiten du, Eskomuturrean, deskarga izan... Eta... Eh, deskarga hori probatzen ari den pertsonak jartzen duen orpegia, oio egiten du. Egia da, motza dela eta besterik gabe hortxe jendeak barra egiten du. Bueno, hori... Bai, eh, baina egiten uh -huh. duen minagatik, ez? Eh? Bueno. Bueno, well, da, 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 sustoa, sensazioa da, pastor elektriko bat hartzen dugunean bezala. Mm. Aha, ba, bai, da, da, horietako relaxo. bat, ez? Bai horrelako horrelako sensazio bat eta adibidez mutilon bai pasatze zaio ez dakila noiz datorkion ez da deskarga yeah. zemandoa beste batei dauka ordun bat batean harrapatzen dio bai ba, ondo eh, bueno ni ikusi nun eh, altavoz batekin hola gaki ikusi baita ere altavozarekin ez ezakiko e, landetan neon behin eta ikusi nun de repente bat eta hitz egiten has izan <laughs> Eta zan, zan hostia e, Eta zan, altabozazekan,

Eta... Igual past, pastor belga bazan, etxarri. Oida, eta esan un, baina zer da, hau? Eta urruti, anurrutian, Javi azegon gualki batekin. Vale. Bueno, harraroak. Ba, tal talkiekin ez dakigu, baina behintzat olako harraro xamarra egiten zaigu ez? Deskarga elektrikoen koiare hau, eh, nora. E, zertarako erabiltzen dituzte, azteko, eta zergatik erabiltzen dira? Bueno, e, erabiltzen dira normalean guri gustatzen ez zaizki dugun konportamenduak zuzentzeko. Bai, edo gaizki guretzako gaizki txakurrak egiten dituzten eta guretzako gaizki dauden konportamenduak zuzentzeko, bai? Nola, e, nola funtzionatzen duen ulertzeko, nik esplikatuko nuk eh itzegin nahiko nuke, bueno, psikologo konduktista batetaz, Watson izeneko psikologo konduktista batetaz, 20garren mendekoa, eta berak egin zuen 1900 eta 60 irurogeita bi horrelako ez daik ze urteetan bueno, ziur. Ogei garren mendean zehar. Mia betzireon eta ogei garren urtean uste dut egin zula, esperimentu bat e, e, ume zurtza zan ume batetik, ume, ume batekin, mm -hmm. eta egin zen zan kutsa batean sartu zuen ume hau, Eta e, e, beak naizun ikusi, haber, estimulo ezberdinak e, erakusten umeari, abek ume honek e, erantzun bat zuen estimulo hauen au, aurrean eta umeak etzun inungo erantzunik ematen, eta inungo erantzuna ematen ez esaten detenean, ez dakit, konduktismoak azkenean e, bilatzen duena da, e, erantzun visible bat e, pertsonak ematea, ose, barruko prozesu guztiak ez ditu kontutan izaten, konduktismo puroak, bai, eta ez zuten inungo erantzunik ikusten, bakarrik ikusi zuten erantzuten zuela soinu potentetara, eta soinu potentea entzuten zuenean umeak negarrak egiten zuen. Orduan zen esan zuten, bueno, ba, ze pasako litzake, ume honi, untxi bat erakusten baldin badiegu eta utxi honekin batera soinu potente bat egiten baldin badegu. Bai, eta orduan hasi ziren untxi bat erakusten eta soinu potente hau egiten. Iritzizan momentu bat, untxia ikusten zuen momentuan umeak negar egiten zuela. Bai, kondizionatu zuten, no, no. bai, no. untxiak umeari bildurra ematea. Eta honen gain ze lortu zuten, ba lortu zuten umeak untxiegarekin antzekotasun zeukan zerbait ikusten zunean negarra egitea ere. Bildurra sortu zioten E, gauza batzuen aurrean. Zergatikan kontatzen dut hau, koiari hauek funtzionatzen dutelako hasiera batean e, soinu batekin, bai, edo vibrazio batekin. Egiten du pipi bat edo vibrazio bat sentitzen dut txakurra. Uh -huh. Bai, eta honen ondoren dator deskarga. Bai? Hordan, imaginatu txakurra baldin badi horrika korrika txakur baten gana eta guk ez baldin badeguna txakurra korrika beste txakur baten gana jotea ematen diogu. Emandoari pitatzen du eta bitako batean deskarga bat jotzen dio. Txakurrak momentu hortan sentitzen du. Mina, beldurra, desorientatuta sentitzen dira, askotan jabearen gana juten dira ez dutela kulertzen zer pasatzen dan eta, eta beldurro sentitzen dutelako. Eta hemen sortzen astean gana da kondizionamendu hori, bai? dago, e, soinu bat eta deskarga bat. Bai? Orduan, hemen, urrengoan, txakurrak soinu hau entzuten duen momentuan, geldituko da eta ez da jungo beste txakurrengana e, korrika kaso e, kasu egitea, bai? Honekin zer esan daiet, e, jabe asko daude lasaten diatenak lan, lan egin duten bereekin eta esaten diatenak, bai, baina nik behin bakarrik eman diot edo, e, edo deskarga txakurrari, ez? Eta esaten duzu ja, baina hartzen baldin badegu Watsonen eksperimentu hau kontutan, umeak naiz eta soinua ez entzun, ja untziarengatik bildurrau hau Ba zeukan, mm -hmm. ordun. Mm -hmm sartuta zeukan. ordun, txakurrak bizitzen duena momentu hortan, soin hori entzuten duenean, deskarra jasoko lukena bezalakoa da. Bai, antizipazio hori gertatzen da eta sensazio hori sortzen zaio txakurrari ere barrenean. Bai, ordun, bildurra sortzen ari gea. Eta beste gauza bat da, gu ez gehala ingurune asertibo batean bizi. Hau da, guretzako oso zehatza da laguk zer nahi degun edo zergatik ari gea txakurra zigortzen, baina txakurra ari dela momentu hortan ikusten txakurrak, ari dela jendea ikusten, ari dela estimulo pila bat ikusten, eta sensazio hori ari dela bizitzen guzti hori ikusten ari den momentuan. Bai, orduan, zer ari gea txakurraren, txakurraren kondizionatzen? Txakurrak ez direla egokiak? Edo pertsonak ez direla egokiak? Edo inguruneari bildurra izan diola? Ze generalizazio bat gertatzen da guzti hortan. Bai? Eta gu gainera usten dugu ari gehala zuzentzen eta gaina usten dugu txakurrak ulertzen dula ez dula horrela jun behar txakurraren gana, baina txakurra ulertzen ari dena momentu hortan da, txakur bat ikusten duen momentuan bildur hori sentitzen duela. Mm -hmm. <laughs> Orduan, batez ere e, interesetzen zitzeiten onta zitzeitea lagun batekin elkarrizketa atera eta koiari hauek oso eskuragarri daudelako merkatuan, oso merke direlako, euro balio dituztelako, dauzkagulako erostea edozein lekutatik, bai? Daukagura jutea e, eh, kirolden da superfizia hundi oitako batetara eta bertan salgai ditugu, bai? Eta, eta jende askoren tendentzia izaten dela koiare hauek erabiltzea eta usten dut dela ez, jakita, jakintasun batetik sortzen dela, bai? E, koiaren erabilpen, erabilpen hau. Entzule... Erezako ez da etikoa. Ez, ez, hauek eta ez eh, lepokoak itxotzen dituztenak txakurrak edo, edo pintxozko koiare hauek ez da, e, bueno, nerezako hori ez da eziketa, nerezako hori da, lenoa asen zizan dezu ez. Ez dago eziketarik, ez? Hori or, or, da inposak eta bat, edo ez dakit ez zer dan oso ondo, baino. Baino bai, da, azkenean bildur bat sortzea txakurrari, bai? Eta da, azkenean gure bizite arrexeago egiteko, eta usten dut, ez degulako ez dari oso ondo ulertzen, txakurren konplexutasunan oraino di joan. Edo ez degulako ulertzen oso ondo nola funtzionatzen duten mekanismo guzti hauek. Uh -huh. bai. eh, ez da oso askarra aritu gaitezken onta, nora, baino entzule batek honekin lotuta esan du eh, kondizionamenduari edo baldintzapenari buruz ari zareten ez, zeiritzi daukazu nora inmodan jarri dien klikkerrei buruz klikkerrari buruz Hori da, nire, zer da klikkerra Klikerrak dira, bea ez dakit orain, hemen ez daukat ez da bat, klikerrak dira, e, eh, guatzen zeate, bueno ez dakit, ni, nizu baino, ez darragoan ez, baino, bat hola, e, eh, batzuk, ziala igeltxo batzuk bezala, eta zeukaten eh, plaka bat metalezkoa, eta zuten klak-klak bat. Ez, ez horrekin niñez jolastu, ez? Zona tu baino... baino. <laughs> bueno, asko zarragoa, Ez zara. Eh? <laughs> bueno, yeah. ba klikerra da horrelako kajatxo bat soinu bat egiten duna eta erabiltzen da adie, eh, eh, Jesus adiestramiento canino. Ora ez ateratzen. trebakuntzak, txakur trebakuntzan, ez? Hoi da, txakur trebakuntzan Ni. erabiltzen da eta erakusten eta eta honen bitartez ba e, premiatzen da txakurra. Orduan, hau ere kondiziona kondizionamentua da. Azkenean, bai, zu txakurari erakutsi nahi baldin badiozu eseritzen eta eseritzen den momentuan e, ematen baldin badiozu premio bat eta gero klikerrarekin klak egiten duzu momentuan, bai, ba, txakurrak asoziatzen du klikerra janariarekin, ordun berarentzako da zerbait positiboa, bai? E, Oza, beti kodizena... ondoren. Eh? Beti premioaren ondoren, ez? Eh? Premioaren ondoren, oi da. Oi da. Bai? Bueno, it, iten da, lehenengo premioarekin, eta gero, pre... osea, premioa baino, baino lehenago ematen da, ematen zaio klikerrari, eh? Aha. Uh -huh. Bai eta eta gero dator janaria. hartzen Da oso da oso ondoa erabiltzea bezala, Eseri oso ondo eta premio. Eta ordun bukaeran bukatzen du oso ondoak premioa izaten chakurrarentzako, uh -huh. bai? Ordun horrela uh -huh. horrela kondizionatzen dugu. Eta zer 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 okaten honen inguruan? Ba dala erramienta bat eh, ondo erabiltzen jakin bar deguna ere bai, mm -hmm. klikerra jakin behar den herramienta bat da ere, ze beti e, kilan egiten degunean, edo janariarek kilan egiten degunean, usten dugu, ba, ba ez zindegula hanka sartu, baino, baino askotan, edo hanka sartu dezakegu ere, bai, kondizionamenduekin eta kontuzibili bar da. Ni ez naiz oso trebea klikerrarekin, eh? ez naiz oso trebea txakur trebakuntzan orokorrean, <laughs> baino, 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 bai baino, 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 Agurtu egin bartzaituku, baino gauza bat, e, konturatu naiz, gaurko proposamena egintzen igula, e, e bagenuela zeta zeta dok ual bat, etxakurrentzako Ai, ual bat zozketatzeko, e, ja. <laughs> baino e, orain arte ahaztu egintzaigu. Beraz, ondo iruditzen bazaizu, e, aipatuko dugu zer den, e, eta datorren asteerako edo urrengorako, ez dakit berriz gurean zaren erako, e, gaurko galderak, jendeak egin dituenak eta ordukoak pilatuko ditugu, eta euren artean e, zozketa egingo genuke. Baina, zeta zeta dugu hori da, e, eh, nik badakit dala, e, eh, Euskal Herrian eskuz eginiko e, eh, ual bat oso guapoa. <laughs> oso guapoa. Vai. Oso guapoa. Bai. Nik egin de galdera, eh, arrate? <risa> ah, <risa> ah, zuzazketa zartu nahi, zuzatxarri. Bueno, etxarri, uh, ur, uste dezuk sartu behar dezula ZZ Dog eh, Instagramen eta bertan badaudela modeloak eta eh, jakin beharreko guztia, eh? <laughs> Biotan erekin egindakoak, maitasun ondiz, zure txakurraren erosotasun eta ongizatea bilatuz, eh, itinduzte lepokoak, karnesak, eh, ualak, Deskargarik Zetara, gara, eh? Goxo, goxo, txakurra izateko. Bai. E, bale, ba, biotan ez eta zeta doke ual lau, ondiru itze bazaizue, gaur hartuko ditugu, eh, pei eskatuko gaur guri dazkariari hori apuntatzeko zestrasatuta ze, da bil, baina guk apuntatuko ditugu gaurko galderak, eta urrengoak, urrengoko, urrengo azteko galderekin batera nora ondo badalitzuzu, eh, zozketa egingo dugu, eta norbaitek izango du zeta zeta dok ual hori. Eta, etxarri, zuk erosi. Bonito, gracias a ti. Y Charry. Toca a estáis Charry. Que me emparte Artu de... Eh? Bicha, juventud. O sea, a ver. Venga, ¿acaso estás acertado, jeque, eh? que Ingo dice... Desconturémbate, Charry. De la derecha, acurre en la antigüedad que casi dejaste ni hablar. Oye, eso no va aquí, Teitel. Bye, bye. Bueno, bueno, bueno. Va... Eh... Nora, a gusto que os haya gustado, de baldatos, veis TV fenómeno en men... O a ensaco, de gula, uala. Baino, baino lotzeko ze, ze desmadratzeko modukoak dira. bueno, <laughs> no equipo, izan, mila, mila eh? esger. Agur. Ez agur.